Kaixo, gaur azalduko dugu Google Drive-en nola kudeatu PDF-ak. Nola pasatu testu dokumentu bat PDF-era, nola pasatu PDF bat testu dokumentura editatzeko moduan, eta baita ere, irudi bat nola pasatu testu dokumentura. Eta PDF-ak editatzen ere. Guazen hastea lehenarekin, testu dokumentu bat daukat, eta PDF-era pasako. Hortarako, esan behar diot, imprimatzeko. Esaten badiot, agertzen zait, guardarren Google Drive. A2, eta testu dokumentu hau pasako dit PDF-era. Txiko dut hau, berez joaten da nire unitatera. Hemen daukat, eta hemen daukat testu bezala eta PDF bezala. Orain, dokumentu hau pasako dut testura, editatzeko moduan. Ze PDF-ak ezin dira editatu. Arazo badago, taulak ez ditu errekonozitzen, beraz testua bakarrik hartuko du. Testua normal ondo hartuko ditu, baina hemen taula guzti hauek ez ditu hartuko. Egingo dudana da, ireki, aukera dut daukadala, ireki Google dokumentuekin. Eta hemen agertuko zait PDF hortan dagoen testu guztia, baina ez ditu hartuko taulak. Hemen sortu zait dokumentu hori. Orain egingo dut JPG hau, irudi hau, hemen dagoen testua editatzeko moduan jarri. Hau da, testu dokumentu batera pasatu. Berriro ere, aukera dut daukadala, ireki Google dokumentuekin. Hemen egiten duena da, goiko partean, agertzen da irudia bera, irudi formatuan, irekitzen ari da, eta azpian agertuko zait irudi hortan dagoen testu guztia, baina editatzeko moduan. OCR funtzioa egiten. Baina badago beste aukera bat. PDF hau editatzeko. Badago aplikazio bat, PDF honi gainean idazteko aukera ematen duena. Hortarako egin beharko genuke aplikazioa instalatu Drive. Gehitu aplikazio bat. Konektatu aplikazio gehiago, hemen jartzen badut PDF editor, agertzen zait hau. Nik ja badaukat instalatuta. Doc home. Orduan, PDF dokumentu hau, esango diot, irekitzeko aplikazio honekin. Lehendik instalatuta daukadan aplikazio honekin. Irekitzerakoan, hainbat aukera agertzen zaizkit, baina bada gainean idazteko modua. Agertuko zait. Listo. Badoa. Hau lehen egin dudan proba bada, baina idaztekotan testuari eman beharko diot, eta hemen idatzi dezake. Beste proba bat. Hau editatu dezaket nahi duen bezala, handiagoa, mugitu dezaket. Hau programa hontan gordetzen da, baina ni nahi duena da, ja definitiboa aldaketa guztiak egin ondoren, diogu, imprimatu,
eta Gorde Driver. Eta sortuko dit beste dokumentu bat. Guardar en Google Drive. Itxiko dut hau. Nire unitatean gordeko zidan. Hemen dagoet. Orain bi eukiko ditut. Bat eta bi. Bat. Nik egindako aldaketarik gabe. Bestea. Nik egin diodan aldaketarekin. Eta horrela, edozein PDF, kasillaren bat betetzeko badago edo horrela, PDF-an bertan egin ditzazket aldaketak. Besterik gabe, hurrengo arte.